Atortxu betidanik konprometitua egonda eraso sexisten aurrean jarrera irmo bat hartzen, hauen aurrean artatzea eskaini izan du eta erantzunak artikulatu ere, baina 2017an udako atortxuaren geroztik erabaki genuen haratago joatea ere bazela gure eginkizunetako bat, ez? Eta horregatik atortxu gune seguru izatearen helburuarekin erasoen artatze eta erantzunak egitetik haratago, urte osoko lana izatea gurea lantaldearena, lantalde bilakatzearena, eta prebentzioan batez ere arreta jartzea erabaki genuen. Geroztik daramagu lan hau egiten, jada badira 6 urte, eta balorazio oso positiboa egiten dugu. Gune seguruaren helburua, bere izena dioen bezala atortxu pertsona guztiontzako eremu erosoa eta askea izatea du helburu. Horregatik gure lana prebentziotik, artatzetik eta oro har atortxu sortzen hasten dugun lehenengo bilera horretatik lan egitea da. Aurretik aipatzen nuenaren bidetik, atortxu gune seguru bilakatzeko guztion lana da. Azpiegitura, eszenatokia, barra eta espazio guztietatik egiten dugun lana. Horregatik, kontzientziazioa bertan egiteko lantalde normal bat bezala atortxuren egunerokotasunean parte hartzen dugu, eta lantalde guztion ardura den heinean ere azpimarratzea ez dela soilik guk, gune seguruan gabiltzanon kideon lana, baizik eta atortxu guztiak hartu duen konpromisoa eta atortxu guztiak egiten ari duen lana. Aldez aurretik saiatzen gara gune seguruaren ideia atortxun parte hartuko duen mundu guztiari helarazten, eta horretarako sare sozialak erabiltzen ditugu gehien bat. Publikoaren jarrera oso inportantea dela ulertzen dugulako, hona datozen guztiek badugulako ardura bat honetan. Orduan sare sozialetan partekatzen dugu alde batetik eraso matxistak zer diren argi izateko baliabide batzuk, askotan ez ditugulako eraso guztiak eraso bezala identifikatzen, eta argi uzten dugu noski holakorik ez dugula onartuko, eta hori gertatuz gero baliabideak jarriko ditugula ere jakinarazten dugu. Orduan telefonoa ere sozializatu egiten dugu sare sozial hauen bitartez, eta dei egiten dugu holako eraso bat ikusi edo jasaten dutenei jarrera aktibo bat izan dezaten, eta salaketa telefonora jo dezaten guk protokoloa martxan jarri ahal izateko. Gune seguru da atortxuko beste lantalde bat, orduan beste lantaldeek bezala badugu gure lan egutegia eta parte hartzen dugu atortxu bezala sortzen diren betebehar guztietan, adibidez hemen montajean egoten gara, eta aurretiko lan banaketa horretan ere bagara beste lantalde bat. Eta horretaz aparte gure lantaldeari zehazki dagozkion funtzioetan ere aritzen gara, montajearen aurretik gehien bat protokoloa birpasatu egiten dugu, urtero daudelako gauza berriak berrikusteko, txertatu behar direnak, kendu aldatu eta bat. Bestetik baliabide ezberdinak sortzen ditugu, kartelak, infografiak, eskuorriak banatzeko, pegatinak, guzti hori urtero birpasatu egiten dugu eta berritu beharrezkoa baldin bada. Eta gero beste lantaldekiko elkarlanari dagokionez, atortxu guneko gune ilunak identifikatzen ditugu eta horiek nola desagertarazi ikusten dugu beste lantaldekin batera, holako gune ilunik egon ez dadin. Eta gainerako lantaldeekin ere bai lanketa egiten dugu, haiek ere badirelako gune seguruaren parte eta protokoloaren berri izan behar dutelako. Atortxuren baitan gure kartela jartzen ditugu, non ageri den gure leloa eta baita ere agertzen den salaketak egin ahal izateko telefono zenbakia.
Pues gauzari, lehenengo gauza edo egiten duguna da, txandei harrera egin, eta txandak pixka bat, etortzen direlarik, saltzen diegu pixka bat zein izanen den beraien funtzioa. Lehenengo momentuetan edo, txandek bereziki, beste gauza batzuen artean egiten dute ere prebentzio lanaren parte bat, eta banatzen dute esku horri bat, non ageri den pixka bat, gune seguruaren definizioa, telefono zenbakia, eta baita ere, eraso bat ikusi edo jasotzekotan ze puntuetara jotzen ahal duten. Eta gaua aurrera joan ahala, egia da, prebentzio lan hori uzten dugula bakarrik Jaimaren puntuan, eta brigadek bereziki egiten dute prebentzio lan bat edo Atortxu inguruan. Baita ere, egunean zehar joaten gara Kamerinetatik musika talde ezberdinei azaltzen zer den gune segurua, eta eskatzen diegu ere eszenatokitik edo alba dute keinu bat egiteko. Guztion ardura delako gune segurua eraikitzea, eta baita ere nahi izatekotan pegatina jartzeko ikusgarri izateko gune seguru bat eraiki behar denaren alde daudela. Salaketa egiteko ditugu puntu ezberdinak. Lehenik eta behin baditugu petomoreak, eta hauek kokatuak gaude barretan, antipanikon eta segurtasunean. Gure txandak ere daude salaketa egiteko puntu bezala. Hauek gaude bueltaka, banderola ikusgarri batekin, eta beste alde batetik hemen atzean daukadan Jaiman, eta baita ere dago telefono zenbakia. Orduan, salaketa eginik, gure gana heltzen da, dena aipatu dugun lantalde horretara, eta gu joaten gara erasoa jaso duen pertsonaren gara, eta saiatzen gara, eskaintzen dizkiogu Atortxuk erasoa kudeatzeko dituen baliabide guztiak. Badaukagu Jaima kaseta bat, lasaitzeko gune bezala eskaini ahal izateko. Eta orduan, behin hitz eginda, baloratua eta berarekin adostua dagoenean, berak lasai jarrai dezan Atortxun, eraso egin duen pertsona kanporatua izaten da Atortxutik.